Azkenien zuzabiz defendatzen, zeure herrize, zeure nortasuna niretzat. Euskal Herria errepresentabal izitea, holango gutxako hain evento handi edan leku baten, hori handi da. Euskal Herriko ardi moztaileok iaz Edinburgon gure selekzioaren ofizialtasuna lortu genuen. Hurrengo helburua ametsa Zeelanda Berrian 2026an jokatuko den munduko txapelketan parte hartzea izango da. Horretarako denon bultzada beharrezkoa izango da. Izan nahi alduzu bidelagun? Garai baten hartzainak erun gaitzuen munduko beste alderdietara, Ameriketara, bai? Berardi moztaileak Zeelanda Berrira erute zaitzu egun,